1882ko mutrikuko bandaren argazki zahar batean, bi mutiko daude, Miguel eta Balbino Arrieta. Miguelek txirulatxo moduko bat du eskuetan, Balbinok, zaharragoa bera, bombardino bat. Hamarkada bat beranduago, 1914an, Miguel mutikoa bigotedun gizona bihurtua zen eta klarinetea jotzen zuen. Arrietatarrak ez ziren instrumentistak bakarrik. Miguel, Ricardo edo Jose bezalako batzuk, Orfeon Motrikoarra ezagunaren kidere izan ziren. Miguel mutrikun jaio zen 1929an, lau neba arrebatatik hirugarrena zen. Bere bizitzako lehen urteak mutrikuko edozein mutikorenak bezalakoak izan ziren. Hori bai, familia oso bateratua zegoen amarengatik eta musikarengatik. Oso futbolzalea zen nerabezarotik, veteranoen partiduren bat ere jokatu izan zuen. Zerbitzu militarrak eten zuen ondoren oso oparoa izango zen ibilbidearen hasiera. Haurtzaroko lagunak bizitza osoan mantendu zituen, batzuetan txistua ateratzen zuen, edo edozein modutara mozorrotzeko ere gai zen. Denboraldi batez mutriko eta lekitxo artean bizi izan zen. Autobusean mugitzen zen eta geroago motorrean. Egunez mutrikun lan egiten zuen eta gauez lekitxora joaten zen klaseak ematera. Igandeetan kalejirak egiten zituen, goizetan txistulariekin eta arratsaldetan bandarekin. Hainbeste bidaiaren artean, bere bizitzako maitasuna ezagutu zuen, Mari Carmen Reiris, heriotzaz gaindi bere ondoan izan zuena. 1942ko bandan gutxienez bi Arrieta zeuden, Paco, zuzendaria eta Miguelen aita, eta Juanito. Paco bandako zuzendari 1940 eta 1980 artean izan zen. Cecilio Pagoaga postuan egon zen etenaldia ere kontutan hartuz. Agustinek testigua hartu zion zuzendari lanetan 2008 arte Miguel anaia beti alboan zuela. Gaur egun Arrietatarrek bandan jarraitzen dute, Ruben Alberdi Arrieta trompetistarekin eta Irene Galarraga Arrieta flautistarekin. 16 urte zituenean, orduko mutrikuko alkatezen arrutik txistulari talde bat falta zela esan zion Paco Arrietari eta Miguelek ez zuen zalantzarik egin. Bere kabuz ikasten hasi zen eta hilabeterako pieza bat jotzeko gai zen tamborilaren laguntzaz. Hortik Donostiara joan zen Ansorenarengana. Honek lezio batzuk eman zizkion eta berehala hasi zen anaiari eta herriko beste gazte batzuei irakasten. Halako egun batean, Miguel lekitxora etorri zen. 1962ko uztailaren 21ean, Andre Maria Magdalena jaieguna eta 23 urte zituen. Miguelek herriko musika banda lehen aldiz zuzentzen zuen. Hala, 5 urtez jarraitu zuen zuzentzen. 1967 eta 1975 bitartean, Rafael Rosell izan zen zuzendari eta honek utzi ondoren, Miguelek hartu zuen kargua berriz 2005eraino, jubilatu zen urteraino. Miguel Arrieta erabateko musikaria izan zen, klarinetista bikaina izan zen. Gitarra, lautea, saxofoia, biolina, pianoa eta gehiago jotzen zituen. Elkarrizketa batean berak aitortu zuen bezala, bizitza osoa musika ikasten pasatu zuen, gustatu egiten zitzaiolako. Bere anaia Agustin eta beste lagun batzuekin, Los Chicos del Jazz taldea osatu zuten, denbora gutxira izena aldatuko ziotena. Izen berria Ilarko izan zen, ilargiero edo antzeko zerbait esan nahi zuen, eta 52 urtean 3000 ezkontzatan jo zuten. 60ko hamarkadan, lekitxora heldu berri, orkesta lekeitianan ere jo zuen. Anaia Agustin eta lagunekin egindako ospakizun haietatik txaranga bat sortu zen. 1964an Lekitxoko estudiantina zena berreskuratu zen eta bandako kide batzuk gehitu ziren. Miguel ere laguntza ematera batu zen. Gitarra eta lautea jotzen zituenez,
Horrek taldea indartu zuen. Inoiz Anaia Agustinek ere parte hartzen zuen. Gainera, bere emazte Mari Carmenekin estudiantina berriaren oinarria izango zen errondaila bat sortu zuen. Miguel Dulzaineroen talde bat martxan jartzen ahalegindu zen, baina beti amaitzen zuten txistua jotzen. Txistuaren lehen erreferentziak Lekiton 15. mendekoak eta 16. mendearen hasierakoak dira. Eta Andre Mariaren zeruratzea basilikaren erretaulan eta Eliz atarian zizelkatuak daude. 1578an pandemia bat egon zen Lekiton. Dozenaka lagun hil ziren eta beste batzuk irlara eraman zituzten. Gaixotasunak iraun zuen hilabeteetan, udalak txistulari edo danbolin jole zen Domingo Likonari ordaindu zion kaleetan zehar jo zezan, eta gaixoek ez ezaten hainbeste sufritu. Ansolatarren artean udal txistulariak honako hauek izan ziren. Romanen seme Pio eta Ramon, eta Pioren seme Bitor. Bitorren seme Patxi eta Sabin ere baziren txistulariak, baina ez Lekitoko udalarenak. Zapiraindarren artean Santi izan zen udal txistularia. Miguel Arrieta, 1965 eta 2005 arteko udal txistulari banda guztietako zuzendaria. 1931an, Errepublika ezarri berri, musika bandako zuzendari Larreta gaixorik zebilela eta Higinio Iriarte Markinarra ekarri zuten ura ordezteko eta txistularien bandako zuzendaritza hartzeko. Hurrengo silbotedun banda 1965koa da. Miguel Arrietak, Lucio Goikoetxeak, Sabino Argoitiak eta Luis Maria Kallek osatua. Miguelek batzuetan kaxarranka atabalarekin bakarrik lagunduta jotzen bazuen ere, dantza bera banda osoak lagunduta egiten hasi ziren, gaur egun arte. Mila 1933an udala eta batzokia akordio batera iritsi ziren. Txistu akademia bat sortzea euskal kultura sustatzeko. Akademiaren buru, Higinio Iriarte udal txistulari bandako zuzendaria jarri zuten, eta hainbat gazte apuntatu ziren bertan. Paskoa Labaroari eraikitako monumentuaren inaugurazioan ageri dira 1934an. Hurrengo akademia, 60ko hamarkadan zabaldu zuen Miguel Arrietak eta urte gutxitan ikaragarri ugaritu zen txistulari kopurua herrian. Niraitit etorza Lekitora segurti konkurso baten txistularizako dana plazia hartun da. Da aitita hemen izan. Gero aita berton jaio zen. Da aita hemen jaio eta gero txistulari aita bestaki beren bitartezelan sartu zara ayuntamentuan. Da niraitita txisturia parte txorizali izan, beti txoriken dute zen. Lehenaoko guarra zubilepen laguneko esan rek. Txoriak eta ondartzako horreka salto mantitxu be, mutizkien motu eta txotxikin emokotu txondia da salto mantitxuko baten. Da dako entzun da be, amari entzun da, txikitan bera ondinoko, zala, juza, guazaitna aititia pione soltzuari entzuten. Ze aititia joten zan gerrika karbola, da sosugak abestute ban, lauero bosta kompaz, tin, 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 tibitit, eiten zeban. Da ara esentzut dute zerian. Dolan txetzen gauzak. Kajoli ukan da espilu ez dakizan aripinteun zan, eta txoria berak espiluan beste txori bat ikusteko. Ikusten beste txoria, da beraka tapata, bera esan ikusten, da bera jotean txistugaz, hori gernika garbonean apiezak. Da txoria kontzu pentsateareka imiteken da bez, da entzuten,
alan jote bazan, gero, hortxe bosta konpasak, gero, gerrika karbolenak, gorantxeta kontua. Hore, Guardia Zibila etorzenak gu garila, txistulariza da provokantia, jenti berotu ikendu dula. Gu txistu joten du, musiki joten du, ez abiztizak ez du iken, gu txistu joten du musikia. Musikia ba libre da joti eroser musika. Da gu provokatzen du da zate. Bine begoña me pasaiakun horize. Ordune Guardia Zibilak emultia da San Antongo alako botaen izan du zeinak emoen duan. Parrokia San Anton. Da Don Claudio hori moteko multia. Baina ez zeben bieldu. Aitzea zan, nik beti bizi guztien ezagutzen emana. Ezagutu baino kasi kariño, gerra urtetik, karterua zan, korreoetan osan. Baina, gerra hueltan, batzokira jute zan, bera nazionalisti zan ganera, beti isa zan, bizi guztien zan, da nazionalisti zan, lezorak, da aparte de eso, jute zan, batzokira, orduko hueltetan, behi eben, ara jute zalez, politika modura hartu gultzen, da bi alduen, desterra eben. Denik nien da, akordaten horraz, segu ordu numiek nien da. Da bi alduen desterra da, Extremadura bi alduen. Da nien ez da izema den borei eban, da gero etorren biharzia ban. Orduan gendu dut zen derecho guztiak, da gero gehatu zen algaretian gizakua. Orduan gero dedikazan, pregonero, txistulari, bandako musikua, eta abarde, da gero familia jazitxak balazo, geldi gaba, danok aurrera egin duen beti. Da, musikan danok izan gara, txikitxatik beti izan gara, aitzak txistu eta joten da bena, eta ni hasi nintzen, amai urteaz joten, 14 urteaz ja, martxan hasi nintzen. Ordu nahi egin duan, bale jotezan jaizak, pastarren amoton, ordu nizatezan bat, aitzea igual jotezan anaize bateaz, amotora. Da ni, akordatena, 14 urteaz, nire anaiziak kentzen abeniri, 6 urte. Diferentzia, hil zana antxe, urte bi hil zana. Bandan jote Migueleaz da, egotezan bandan, da arexia juten nintzen. Desate ben ordu mazerretak, txistulari zein ja, bera handi jazalez, jo 6 urteko diferentziaz. Ez, baina, ez da, mutiku da txistulari zaten, nintzen txistulari, 14 urteaz. Goierrira, San Martinetan. Da, San Martinetan, izate San Bardin, amoton bebai. Dorduan aitzai jute zalez, biztan aiziaz, amotora. Etxegen duzan, errebiziak atrapa, zebak izio. Orduan, apurtxu bat atateko atakatxua, bizan, da, 14 urteaz, martxan ja. Iarrian, da txistuaz, da bandan bebai, da danian. Mila behatzereun da iruta bizan. Zorbiltzan igana, hori Armando Montaña zan zuzendari, da hil zanean, ezogan direktorerik. Da orduan, hartu emonek utxen genduan bandakin ez. Da, emeko udaletxeek esan aben, nire aitzei soldadunen orduan. Ia nahi leban etorri hona zuzendari, bandiaz. Ezio zen bandiaz, nik formane bana, eta 4 hueltan izan zen. Gero zan, 6 hilabete ero parata, holako udaletxeko roli bat zan. Da, ez da kasora hori. Da, 6 izan da seginean oztara. Da, 6 txikona, aldatu dira, aguzti jente, ez? Horta di. Harina, hazin izan hona torritzakoan, jantzarizakin. Jantzarizakin ez egon txistularik, Zapiain, zara ez egon zartuko bastar guztietan, da, ez Miguel, txistura lagun dut emozu jantzan martxean dipintxeko eta bai, zonak, hau. Eta, ageltzen izan lagun duten jantzarizari eta hortik azizien martxean. Eta, berandu, txistura izan bandia, orduan egon zan, bun bat, txistura pilu zan, baina hon bere neku ondo gabize. Onkitxio, ez? Baina, ezke abun nexen zan. Egon zan urte bat, dana zirian, kuerdako txiko desko instrumentu ikaste bezerak. Gitarrak, bandurriak eta horrek. Gero txistua, nana txistula izan ziriak, gero akordoriak eta gero. Epoka modura, baina txistua asko da osonte. Zo, abondako txistua legitzen dut, ondi